Arauan ez dauden gorputz guziei pasatzen zaien bezala, gain konpentsaziora jo dut nire musikan, nire presentzia justifikatu ahal izateko. Ine Etxezarreta, Labar. Guk, 3 lagunen presentzia dugu gurean, gai horren alfonbrapean arakatzeko. Han ez Zubeldia Hondarribitarrak ez du eremu bakarrera mugatzea maite. Ibilbide oparoa du musikan, eta bere lehen poema liburua kaleratu du oraintsu, Kontra. Eider Adeletxerekin batera, poesiari molde punkago bat ematen diote holtza-zoltza, Mejillon Tigre izenpean. Bertsolaritzari lotuta egin du bere ibilbidea Amaia Agirre Bilabonarrak. Rol eta paper desberdinetan hartu ditu holtzak. Bertsolari gisa oso gaztetatik, eta azken urteotan gai jartzaile moduan, nagusiki. Arrosa bere sorterria bada ere, orain kanbon bizi da Kaiet Lapeira de Brust. Ofizioz ebanista, altxalili kabareteko kide ere bada. Eta nabasa honetan gidari eta bidelagun Amets Aranguren. Ane, Kaiet eta Amaia ongietorri, eta eskerrik asko gure gana hurbiltzeagatik. Ane, zurekin hasiko naiz. Kontra izenburuko poema liburu bat atera duzu aurten, okrez bat imanago. Itziar Ugartek egin zizun berrien elkarrizketa, eta elkarrizketa hartan hau irakurri nizun. Kontra oso hitz gogorra da, baina gordetzen du beste esan nahi bat ere. Kontra egotea, kontaktuan egotea dela. Ez bakarrik talkan. Zeren kontra igotzen zara zu holtzara? Esango nuke nagusiki zurruntasunaren kontra. Hau da, kontra hitzak gogora ekartzen digunaren kontra. Esango nuke baita ere tristuraren kontra, sakonkeriaren kontra, azalekotasunaren kontra, ere bai, eta beraz pixka bat, bueno, eta gozamenaren alde ere bai. Bai. Eta jendearekin espazioak eta gauzak partekatzeko espazio bat sortu nahian beti. Bale, gauzasko, ez denborarik eman denak apuntatzeko, baina Kaiet altxalilik ekabareteko kide zarazu, sekulako buma ari da izaten zentzu guzietan, zer da horren atzean, zergatik uste duzu ari dela izaten olako arrakasta eta hartzuna? Ez dakit kristoin buma egiten ari den, baina zergaitik lehenik gutxi ikusten zen eszenatokietan orako ikusgarri bat, ene ustez, bereziki gai horietaz hitz egiten duena, eta ere, nunbait, ene ustez, hasteko iparaldean, bada usaia olako antzerki motak baten ikustea libertimenduetan, edo hola pixkat parte labur batzuk, aski indartsuak, aski motzak, eta bisualak, eta berdina, horrengatik janezake. Amaia, zu bertso mundutik zatoz, eta esantzekego igual aurreko belaunaldikoa zarela, hori ez da idatu daiteke ere. Ze momentutan hasi zen aldatzen pixkatu holtza gaineko bertsolariaren gorputza? Edo identidadeara esan dezakegu nahi baldin baduzu? Bai, agian bietaz hitz egin dezakegu. Ez dakit batek besteak harri zuen, baina bentsate ahots bat eta buru bat, ez ezik gorputz bat ere baginela, esango nuke nik lehenengo aldiz bentsat, Uxu Alberdiren eskutik jaso nuela, eta orduan izan nuela, hori ez, holtzaratzen ginenean, eta hoa zabaldu aurreko momentuetan, gorputz bat zela holtzara igotzen zena, gero naizta urte askotan sinistarazi izan diguten mikrofonoaren aurrean lepotik gora zegoen horrek soilik balio zuela edo balorea bentsat horri emantzaio. Eta gero, nik uste dut, referente falta izan dugula, baina ez direlako, ez, identitate ezberdinak egon, agian askotan Maialen Lujanbiorekin gogoratzen naiz,
superbibentzia ariketa bat izan da beti holtza gainekoa, esango nuke zer nahi arlotan. Eta orduan, horre bizi irauteko, askotan izkutatu egin behar izan ditugu, gure ezaugarri eta gure izatearen, alderdi nagusi batzuk, eta ez dakit, dozena bat urte edo atzera eginda uste dut izan ginela erabat kontziente, eta feminismotik eta izpatasunetik eraikitzen hasi ginenean, borduan erronka berriak zabaldutzen izkigula eta kontziente izan ginela, horre bagen aukala zeregin bat. Galdera orokorrekin hasiko gara orain, baina horren aurretik, planteatuko dut, zalantza handiak izan ditugula, gaia, gidoia eta diseinatzerako orduan, eta galderak prestatu eta titulua aukeratzerako orduan, ez genekien gorputz disidenteak planteatu, identitate disidenteak, disidentzia koloroar, orduan igual gainontzeko galdera guziei hortik erantzun diezaiezuen, eskatuko dizuet bakoitzak azaldezala pixkat non kokatzen duen bere burua disidentzien mundu hortan, edo nondik erantzunen dituen galdera hauek. Nik baditut 48 urte, eta bizitza erdia baino gehiago daramat bertsoaren jiran, jende aurrean, hasiera batean askoz gehiago bertsolari bezala, eta gaur egun gai jartzaile bezala nabil. Eta esango nuke, badela nere zeregin nagusi bat eta ardura bezala ere hartzen dudana, eta da batetik bai fisikoki dudan gorputz, disidente hau, eta bestetik identitateare dagokionez, ezta. Nere burua eta nere nortasuna bukatzen pasa dut bizitza erdia, eta orduan egia da, holtza baten gainean atera nintzela, esaten den moduan armairutik, eta niretzat askatasun izugarri izan zela, baina uste dut ez dela kasualitatea, justu nire eskalaguna, ordunaldi oso komplikatu bat bizitzen ari zenean, Euskal Herriko finalerdi batzuetan atera izana, ez genekelako barruan zeraman ume hori ongi aterako zen edo ez, esan nahi dute kilo azpitik sortu zen azkenean urgentziazko zesarea baten bidez, eta orduan bai sentitu nuen zor bat neukala bai etxean, eta bai nire buruarekiko, eta hortxe atera nintzen orduan, baukat kezka egora gogor hori bizitzen ariko espanintz, honendik ere zoten nuken atzeratuko ezta, eta orduan, poz bat sentitzen dute zentzu hortan, eta gero hortik bai askatasun hori baliatu dut, eta bereziki oso kontziente izan da, ama biologikoa ez nahi zen momentutik nola irakurri nauten, sekula dozena bat urte bete berriak ditu alabazarrenak, eta sekula ez diate amatasunaren inguruko gai bat jarri ez, eta orduan banaukan ardura bat, alde hortatik, ama ez biologiko izatetik, eta bestetik, bolera izatetik, eta gai jartzaileak badauka, gairik horri buruzkorik ateratzen espaldin badu ez da kantatzen. Eta orduan, horrek ase betetzen indun, eta horrek erronka berriak zabaldu zizkidan, eta pixka bat ni hor kokatzen naiz. Eta asean aipatu dut ez, ezpaitasunetik eraikitzen hasi ginenean ez, nik askotan oso gorputz maskulinoak genuzkan, hautsa ere bai, horrazkera, jazkera, eta orduan gure ondorengo belaunaldia indar bete-betean zetorrenean, nik personalki amenaza bezala bizi izan dituen, gerora pakeak egin ditugu, bai nik nire buruarekin eta bai eurekin, eta izan da motxila handi bat eraztea, eta orduan, uste dut nik erreferente falta sentitu nuen bezala, badagoki dela hor pausu bat ematea, eta gaur egun zoragarria daukagun mundua eta eskerrak nik asko ikasi dut. Bai aurreko engandik, baina bereziki atzetik heldu diren hoien gandik. Ez da berai guri eskertzen diguten nik ere badaukat, zor bat edo eskerron bat esango nuke eurekiko. Eta pixka bat hor kokatzen naiz ni. Zer diozu ezuek? Nik egan ezake, justuki, nik gaiarekiko arazo bat nuen, ea nitaz ari zen edo ez, eta ez baina izan ni ikusten gorputz disidente bezala, behar seksualitate disidente bat bai, baina
azkenean, gaiak interesatzen ninduen, eta azkenean nola beti senitzen giren ez gure lekuan, eta azkenean performatzen momentu batean arabestean, ni gizon xuri bat niz, gorputz biziki normatibo batekin, eta ala ere iduritzen zait, ene ingurunean, ni eraikuntza munduan ari naiz lanean, eta normalki eroso senitu behar nintzen mundu batean, nire gorputzarekiko, eta azkenean oartzen naiz batzutan, eta orainik gaur egun performatzen nabilela, eta lasaitasuna eukitzeko, edo besteak bezala izateko, eta az performantzia ez da beti estena gainean, askotan bizian da, eta hortako gaiak interesatzen ninduen. Hane? Bai, nik ere zalantza hundiak eukin ditun gonbidapena jaso nuenean, ze hori da, ni ere ez nizko katzen ez nuken ere burua disidente bezala definituko. Gainera gertatzen zait gauza bat, gai honekin edo gertatu izan zait, dela jendeak perzibitu izan nauela badibez boiera bezala, eta spoiler, ni heterosexuala naiz. Edo praktika heterosexuala dauzkat eina hundienean, ez? Mejillon Tigreko heteroa ni naiz. Ile luzea utzi behar izan nuen, eider kejatzen zelako. Jendeak uste zuelako bera zela heteroa eta ez. Ile motza uki nuenean. Eta orduan badut gai honekin olako errespetu handiz, ez? Alde batetik, Kaietek esan duen bezala nik ere ez dudalako kokatzen nire gorputz den aldetik, ez? Disentzia batean, txuria izan da, eta gorputz normal bat esango dut, kako txartean eukita, eta gainera nire praktiketan ere, privilegio batzuk edukita. Baina disidentzian kokatzekotan, agian lan munduan edo sormenari dagokionez bai kokatuko nuken ere burua zakit disidente bezala, baina praktika kuirragoak ditu dala esan nezake, autonomo bezala eta lan hildo edo sorkuntza genero bakar bati atxikitzeko zailtasun handiak dauzkan pertsona bezala, ez? Musikan aritu naiz, poesian idazketan. Eta hor bai pixka bat ikusten dudalan ere burua sorkuntzaren munduan dago normatibitateari kontra egiten dion norbait bezala, edo pixka bat hori zalantzan jartzen duen norbait bezala. Baina arlo personalean, hori, iruditzen zait, kupo normatiboan naizela askotan, eta beraz, entzun eta ikastea goki dela, ez. Amaia, zu bertso mundua zaritu zara, eta uste dut jendaren dako orokorrean nahiko agerikoa izan daitekela bertso mundua irudikatzea, eta bertso munduko holtzak eta plazak eta nahi baldin bauzu ezue Kaietetan momentu batean azaldu despistatorien bat baldin badago. Zertan aritzen zareten? Adas, esplikatuko duraz zertan ari giren Altxalilirekin. Altxalili duela 3 urte sortu zen kabaret bat da. Kabaret kuir bat, LGBT kuia plus jendez osatua. Eta hori sortu da iparaldeko jende bat zuez osatua, denak adin bertxekoak, 35 eta 25 urte artekoak. Eta azkenean pertsona LGBT bezala bildu ginen, denak kasik egon ginen atzegian edo azkenean sekzio bat egiten, azkenean gure nortasuna, eta denak erritxikietan handitu gira, eta erritxikia iparaldean da 500 biztanle petik. Eta azkenean, denek behar haukan dugu gure beste identitate hori, euskal identitatetik arat, gure seksualitate identitate horren sekatzea eta gozatzea, eta berriz itzuri gira kasik denak euskal egira, kasualitatez. Elkartu ginen boiuji batean, hori azkainen, eta hortarik gero bildu eta sortu ginen kabaret hori, eta kabaret hori azkenean da pieza hainitzez osatua den kabaret bat, ordu bat erdikoa, eta azkenean gai hainiz johatzen ditugu hortan, izan
orientazio sexualek buruz, edo disidentzia desberdinak buruz, edo zoin galderek buruz, edo zoin pertsonek bizi dutena, eta pentso dut, edo zein bizipeneko jendeak altxalilin aurkitzen dutela zerbait, edo ezagutzen direla zerbaitetan. Eta ni, nagusiki Mejillon Tigrerekin agian ezagutu nahu jendeak, Eider Adeletxekin batera poesia egiten, poesia punkia ditzen diogu, baina ausarkeria bada punkia garela esatea, nire ustez. Baina, Eiderrek eta biok 2008 batean edo abiatu genuen pixkate egitasmoa poesia beste toki batetik egiteko gogoa genuelako. Orokorrean aspertzen ginerako poesia emanaldietan, ez da inori, guk ere egin ditugu poesia emanaldi hegemoniko eta normatiboak, baina pixkat aspertuta geunden horrekin. Eta orduan spoken word edo hitz esana generoa lantzen hasi ginen. Eta batez ere izan da plataforma bat gure buruari askatasuna emateko, nahi genuena egiteko. Eta nahi genituen gaia jorratzeko eta pixkat kejatzeko edo aldarrikatzeko edo nahi genuena. Eta ez dakit nola azaldu, baina, poesia divertigarri xamarrak egiten ditugu. Oraintxe bertan atxeen aldian gaude, maiatzetik. Eta, urren urtean helduko diogu beste zerbaiti, ez dakigu zuzeneko bat izango den, edo... Benko kapena egin dugula, bakoitzak berea, helduko diogu galderei. Eta asteko aipu bat ekarri dut, Irati Majuelok duela gutxi argitaratu du Iria gure oinetan liburua, eta bertan jasotzen du, beste infinito erreferentzia interesgarrirekin batera, Merito Rasek dioen honako hau. Gorputz batek, gorputz izateko, ez du nahikoa organismo biologiko eta funtzional izatearekin. Gorputzen bidez eratzen da ingurune soziokulturala, baina aldi berean ingurune horrek osatzen du gorputza. Zuek gogoan duzu ze momentutan hasi zineten zuen gorputzaren eraginaren kontzientzia izaten. Hau da, gorputz bat izateak baduela beti eragin bat, bi norantza hoietan, eta izan daiteke disidentziaren barruan, ez, hainbatean bai, edo inguruko jendea ere. Bere kokapen hortan ikusten, ez dakit bauzu nola momentu bat gogoan. Nik janezake erriko dantza taldean ari nintzen, eta erakusten ziuten nola dantzatu, ze jajera izan, ze jajera etzen zuzena, eta aurrek gure artean ere auto zuzentzen, trufaz, edo ikusten bazen gure lagun bat nahiko lumaduna, eta horrengatik beti zuzentzen ginuen guk aurrek, eta erakasleek ere, janez, zuzenago, indartsuago, azkenean, gizontasunaren kodeak zituenez, zuzentzen ginoen edo trufatzen ginoen, eta pentsa dut, orta zainiz sofritu dura, eta azkenean ikusirik berak nola bizizadan, nik ere ikasi dut, ikusiz berak nola errekzionatzen zuen, eta zer zen zuzena, eta ni bere baina trebeago nintzen alegia egiten, edo performatzen zer zen gizontasuna, eta uste dut, dantza eskolan, nik lehen aldiz. Zer adinekin? Gazte, ez dakit, 8, ora. Nik adibidez, nera bezaro, gorputza aldaketarekin, izan nintzen pertsonan daiko goiztiarra, esan dezagon, eta hor bai sumatu nuen gorputza aldatzen zenean, kanpoko begirada ere aldatzen zela, modu oso bortitzean gainera, nire kasuan, eta gero dependez ere artistikotan ere eragina zuela, ez? Musikaren munduan bereziki. Nik transitatu ditudan sormen mikromunduen artean musikaren egin zego horrena, zakiden oso gaztean nintzelako sartu nintzenean. Baina hor ikusi nuen markaje handi bat zegoela, eta zu gainan eskagazte bat izan da, markaje handi bat zegoela, zure tokia zein den, zure gorputza hori delako azkenean, ez? Eta zure adina hori delako. Eta esango nuke hor ikusi nula, eta horrek, gero kosta zait urte asko horri buelta matea, eta esatea, lasaitu honekin, ez?
hasian aipatu duzun aipu horretako gain konpensazioan oso atope egon nintzen erabezaroan, eta bai, hori, burua atera nahian, demostratu nahian nik merezi nuela hemen egotea, eta ez nintzela bakarrik ahots goxo bat, eta gorputzean hemen kokatuko nuke ere ahotsa, ez? Gorputzaren atal bezala, ahots goxo eta zaki zer bat eukitzeak horrekin markaje asko ere jaso nuen, eta horren kontra ere rebelatu nahiko nuke, baina, bueno, zengo nuke horrekin adiskidetu nahi zela ere bai. Ni oso identifikatuta sentitzen naiz, esan dezunakin. Justu, ez dakit kontrara, ahots tonuari dagokionez, ez da, umetan beti mutil artean ibiltzen itzen, hile motz-motzarekin, beti nitzen mari mutilea, eta etxean egia da gure amazanak askotan esaten zidala, ez da, eta beste bi zeba ere banituen aldiro, ez, oroitarazten zidatena bainitzela aski, femeninoa, eta panpinen bidez, eta ez da bestelako jarduera eta opari bidez alegindu ziren, eta nik nire barruko suare eta gehiago pizten zan, eta hori oso gogoan daukat, eta nola amari ere esan nion, ez da, ni ez naiz senyorita, beraz, etzaidazu eskatu, ala joka dezadan, ez da, senyorita, garai hartan, pentsa beretzat zer izango zen, da niretzat agian beste zerbait, ez da, baina holtzan hankak isteko edo soineko batekin azaltzeko edo eskatu izan zidan, oso modu sutilean eta oso harreman ona neukan amarekin, baina berak bazeukan, nik uste dut gure inguruak guk baino lehenago jakiten duela zer garen eta nor garen, ez da gu ikuazio betean nire kasuan bezala ibili harren. Eta hots lodi hori, eta usardi hori, eta bularrak aterata, ez, paparra aterata kasu honetan esango nuke kantatu behar genuela eskatzen zitzaigun gizon arteko bertso eskola hoietan, nik hor ez daukat oroitzapen txarrik, baina gero oholtzan bai ohartu nintzen momentu batean, bestelako 10 urte gazteago zetozten belaunaldi hortako beste profil bat zetorren garaian, nola bapatean nere balio honenak ziren horiek erabat deseraikitzeko eskatzen zidaten, ezta? Nik 1000 aldiz entzun dut zuk gutakoa zera, zuk badituzu bi potro, eta nik pentsatzen nuen, ezta? Nik beti anaia zarra nahi metatzen ibiltzen itzen, baina nik ez naukan nire identietan nintzen ez, da fisikoarekin nengo eragozpenik ez naukan, baina hori zalantzan jartzeraino, momentu batean ez da, eta gero lehen gutakoa zara ausardia hori, arranke hori, bertsotan hori eskatzen zelako, bai? Hori dana badaukazu, eta batean beste bertxokera, beste ahots timbre bat, beste jarrera bat, beste gorputz batzuk azaltzen hasi zirenean, bazirudien nire ordu arteko balore horiek, ez? Desereikin barnietuela, eta horregia da oso momentu krisi bat bezala pasanuela, eta horregatik elkarrizketa horiek, eta aizpatasun horrek, ez, lagundu izan zidan, zer dan ez da. Bai, horrekin lotuta ezakit horrekin lotzen duzu, baina nik bai bizi izan dut mundu hortan, ez, batzuei esaten zizueten bezala zu gutakoak zerate, eta ezakitze jarrera hau duzutelako beti mezua berdina dela, ez? Ez dago tokirik zuetako, ez dago tokirik denentzat. Orduan, eta barkatu aipatzea, baina Laure Jabango jekin gauza bera gertatu da. Ez dago tokirik bi emakumerentzat, bi edo 10 berdin zein den kupoa, eta berdin emakumeak, berdin disidentziak. Ez dago tokirik 5 pertsona kuirrentzat, bakarri dago tokia birentzat, orduan. 5 bali mazabete zuen artean jo beharko, ez? Osa, elkar joka eta elkarren kontra ibili beharko zarete, toki eske, eta bitartean beste guztiak eroso geldituko dira. Ez ezakit hortik bizi izan zen, baina... Nik gerora egindako hausnarketa bada hori ordea. Bai, alegia guri bertsolari konsagratuek guk imitatzen genitun gizon hoiek ere esaten ziguten lasai, hoiek badatoz, baina zuen bidea ez dute egingo, ez? Orduan, noski nik ez dut esango nik gauzak gaizki egin ez nituenik, nik autokritika egiteko ez bat inungo arazorik, baina noski ez da, oinarria edo ez, zainetara pozoitxo hori agian ez da, egitura honek eta sistema honek ez da, noski. Baina ez zera konstiente momentuan. Hori da. Orduan min ematen duzu, ez alde bi
takoa da min hori, norberari eragiten diozuna eta ondokoari, ez da? Bai. Elkarren eskutik eraiki ordez. Bai, eta ez asko molestatu, ez? Neurrikoa, ez? Ez politegia eta ez itxusiegia neurrian, ez da? Zetoztenak ere zuten dena jardin larrosa izan, ez da gutxiagorik ere. Hanezuk ipatu duzu, gain konpentsazioarena, erreskatatuko dut pixka bat hasierako aipu hori, sentitu izan duzue, gauza batzuek, komatxo hartan oski, faltan izan, edo marko batzutan enkajatu ez, eta hori justifikatzeko edo beste gauza batzutan, askoz ere brillanteagoak edo hobeak izan behar zenutela, eta hori erakutsi behar zenutela, nola bait? Bizian edo zoin ahlotan hori izan bujasoekin edo eskolan edo lagunekin azkenean. Nik umetatik badakit nola gauza hori ezin onartua, uste nuen estralurtaran nintzala eta bakarran nintzala munduan, me banakien etzela nintzala izan behar nintzen bezala. Hori beti danik jakin dut aurtzarotik. Eta beraz, behar nuen izan, seme gixakoena, oberena, maitagarriena, nientak behar ninduen maitatu. Eta oraindik gaur egun, zailtasun handiak ditut, hortalik askatzen, jendeak ez bana maite, beldur handia sortzen zait, eta uste dut dira, oraindik garai hortako eraikuntza bat, eta Arrastaka eraman duzuna. Bai, eta hori nago dena, eta nustaz biziguzian hor ere mango dutana, baina gain kompensazioa egiten da alde honera edo txarrera, gertatu izan zait ere, performatzea homofobia, adibidez, homofobo izaiten, azkenean burua ez homoseksual bezala erakusteko, eta hori orainik hainiz sofritzen dut hortaz, eta ez da intzetan gertatu, behin gertatu zait, eta dut horitzapen bakar bat indartsua, baina zinez terriblea da, zure burua zirenaz trufatzea bestena aintzinean justifikatzeko, afruskeri bada. Eta gaur egun iruditzen zait hortarik askatu nahi zera eta lortzen dutala, performatu nahi dutalarako, eta ez onartua izaiteko, esena gainean performatzen dute naiz, 21 zentimetrako takoinetan ibiltzen den pertsona bat egunerokoan. Baina orain hautatzen dut zer performatzen dutan, uste dut. Naiz eta batzutan lanean, bakearen izenean performatzen dutan gizontasun neutro bat ez dena, baina ejan ezakena. Nik eguneko firmatuko nuke. Kaieteko nentxe esan duen ia guztia. Bai, eta gurasoeri, ez, Iruana Jarreba gara ni erdikoan ez, eta esango nuke Iruana Jarrebetan banaizela aita bezain euskaltzalea, abertzale eta militantea, eta ez dakiten alegintzen itzen beti gurasoen ekoluketen alaba hori izaten ez da, eta beti izkutatzen, eta homofoboa nik ere badaukat momentu bat, elkarrizketa batean, eta gero, ez, etxean nola negarrez aritu nintzen, ez da, amaia, mesedez, ez da. Horregatik aldarrikatzen dut beti referenteak behar ditugula, eta gaio hauetaz hitz egin behar dela, naiz da, behin eta berriz errepikatu. Naizuk aipatu zu pixkat, baina nahi bezu sakondo aipatu zuen hortan, edo baldin bauzu buruan... Ez, azken urtetan aurkitu duan antidotorik onena gain kompensaziorako, eta aurkitzen duzunean zure burua beste batzuei egurra ematen, zure buruari toki bat egin nahian, aurkitu duan antidotorik edo soluziorik onena dela eskuzabala izatea besteekin, eta eskuzabala zarenean besteekin eta beste idagokien tokiarekin, normalen zure buruarekin ere bazarela. Hortarako egon behar duzu zure tokian, eta eroso, nik hori lortu nuenean, sekulako empatia eta respetoa, zabaldu zitzaidan besteekiko. Bai, hola izaten da. Galdetuko dizuet deserosotasunaz. Beti dauka deserosotasunak gaitasuna gauzak mugitzeko, onerako eta txarrerako. Eta jakin nahi dut zuendako deserosotasunak zuengan edo zuek eragiten duzuenean, beste jende batengan, ea ze gaitasun duen gehiago, gauzak eraikitzekoa edo suntsitzekoa.
nik esango nuke bertsoari lotuta eraikitzeko balio beharko lukela behintzat, eta nik hori eragin nahiko nukela, bereziki antolatzen ditugun bertso saioak izan emakumez soilik osatuak, ez da kasualitatea bezalako bertso saio musikatuak, edo gaur egun Anela Bakari da, Zur berriak izeneko azken liburua oinarri hartuta amatasunaren ingurua, bertsotan ardatz hori da, amatasuna, edo emakumeek kontatutako istorioak ekarriko ditu Oltzara Uxue Alberdik, orainari da, Amoranterekin batera, eta ez da kasualitatea olako saioak sortzea, eta bertsotan oso bertsoari onak direnak ere, beste lekuan jartzea, alegia beraiek ere badutelako gai jartzaile bezala zer esana, ez da. Eta bertsolariei batzutan jarri izan diet nik, agian deseroso egon daitezken, ez da, egoerak, baina uste dut hori dela, gai jartzaile baten ardura, nahiz eta batzutan pentsatzen dudan, ez dakit ez, ies egiten ote dioten zerriketu txikiena ikusi orduko, bereziki gizonezkoak, ez da, askotan dalako bikotea zarete, eta gizon eta emakume bat baldin badaude, gai horri erantzuteko, berdin dio, homosexualen badagon tartean, edo ez da, askotan heteroa egiten da, gizon eta emakume ez da, inork ez du emakumearen apele hartzen ez da, eta alderantziz gertatzen zait, esaten diate badatorroaren ere Amaia bere gai lesbikoekin zergatik. Bi emakume baldin baduzkat bikotea zarete, irudi aldiro aldarrikatzen ari naizela. Hori da nire errealitatea eta egunerokoa, da irakurketa zergatik ez aldatzen da einbeste, egoera, berez bera denean. Eta ez hortik bakarrik, alegia, oso gogoan daukat, oen dela 12 urtez, inseminazioaren gaia, ez da? Bi neskei plaza jendetsu batean, on kamarak aurrean zeuden, eta adi egon nintzen nahita, ondo kostatatera nuen gai hori, gu prozesu hortan bete-betean geunden, eta begiradak, eta eserleku eta nola gorputza nola ez, publikoan? Ziren. Deserosotasuna. Ez? Eta hola gai mordo bat eipatu itzazketu. Nik esango nuke, esan duzu alde bi dituela deserosotasunak, bat izan ditekera pixka bat suntsitzaia edo txarra, esango nuke ni urtetan egon naizela pixka bat hor, batez ere igual musikan, eta Mejillon Tigrerekin lortu dudala pixka bat buelta ematea horri, eta plazaratzea lasai, eta uste dut publikoari deserosotasuna eragitea oso importantea dela, eta guk adiz horrekin asko jolastu dugu. Ni ere oso arduratuta nago adibidez Euskal Herrian eta Euskal Herriko sorkuntzan oroar, sorkuntza hegemonikoan esango dut, musikala, literarioa eta dagoen diskursibidade konformistarekin, ez dakit nola esplikatu, bertsolaritzan ere bat, ez naiz oso bertso jarraitzaia, baina identifikatu izan dut eta bertsolari batzuei ere entzun izan dizuet. Azkenean nola esaten dugun, jendeak entzun nahi duena, eta jendea pozik geratzen den, entzun duelako nahi duena, eta ez delako deseroso sentitu, eta ez delako zalantzan jarri bere edozein balio. Naiz eta batzutan balio onak izan, esan nahi dut, emigranten aldekoak, edo zein, eta bizkatorrekin ni arduratuta nago. Iruditzen zai batzutan pozik geratzen garela horrekin, esatearekin denek abestu dugu hemen batera, ezakit, ongi etorri errefuxiatuak, edo Palestina askatu, edo Euskal Herri antifascista, bla, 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 edo emakumea gizakia. Baina gero etxeragoaz eta gure praktikek berdinak izaten jarritzen dute, eta gainera agian sentitzen dugu justifikatuago daudela, gero abestu dugu beste hori, edo entzun dugu ezakize bertxo, edo irakurri dugu ezakizer. Orduan, ni horrekin oso kezkatuta nago. Eta orduan Mejillon Tigren bilatu dugula. Piskat hor sartzea, gure buruari farre eginez ere, ze batzutan inori etzaio gustatzen herrieta bat entzutea. Baina deserosotasun hori eragitea eta jendeak bere aulkian sentitzea, hemen igual ukitu didate
adibidez Mejia Integren poema bat idatzi nuen gizon musikariekin sartzen, ze kriston gogoan eukan. Lagun askorekin eukidalako elkarrizketa, eski joder, azkate kriston, pedalerak ezakizenik ezakite zer bitze duten ezakizera sekoa, eta orduan hasi nintzen pedalerekin sartzen ezakizen. Eta behin, olako musikari baten aurrean, hemen bidaude gainera. Gero ez etorri esatera torri zitzaidan guta gero jo behartu den musikari bat, eta esan zian, gaur ez dute karri pedalera, eta esan, bueno, ondo dago, deseroso sentitu zera, ez? Orduan uste dut hor, badugula zer egina, batzutan izan daiteke diskurso bitartez, eta beste batzuetan gorputz batzuk ja taula gainean egotea bera, da deseroso sentiarazten duena jendea. Orduan uste dut modu desberdina dola hori egiteko, eta nik gorputz normatibo bat daukadan enean, agian nire gorputza plazaratzea ez dela modu hori, baina adibidez, ezakit altxalili batean, dependeze gorputz eta dependeze jarrera eta dependeze performancek eragin dezaketela gauza bera, ez. Bai. Orduan, ez bazabe deseroso... Seinale txarra. Bai, batzutan. Ez beti, esan nahi dut, ezakit, nik altxalili ikusten dut eta nahiz eta ni ez izan disidente bat, kasu hortan aliatua izan gehiago, ospakizungune bat ere bada, eta orduan poza ere oso importantea da. Baina dependen norentzat, importantea da deseroso egotea, bai. Bai, deseroso, emanaldia guztietan gertatzen dira deserosotasunak, onak eta txarrak, ez dakit, adibidetzat, ez dakit, nik banuen adibidez lehen pieza bezala, striptease bat, kadera baten gainean, biziki, sekoeran eburua seksi asmatu. Nintzen sekoeran, ni beti aurritxura bateko nerabe bat izan naiz, eta seksiaren kontrariokoa. Eta batean, gara, nahi nuen seksi fem, biziki lehoin bat izan, eta azkenean, deserostasuna, txarrendako, adibidez, enaitaren aintzinean egindutalarik striptease hori, eta enaita ez nuen ikusten momentu hortan beharrik, baina biara munean jakinen oso deseroso izan zera, eta ez zera inoiz berrizetoriko bere bizian, eta batzan uste oso deseroso izan entzera, ene amatxik ikusidurarik ene stripteasea, ene sortegian, ene aurtzaroko jende guztien aintzinean, oso lasai eginon. Eta batzan, deserosotasunak zaire da hori. Indar handia ere kartzen aldu, azkenean, ez ikusten dut bani mauzu pertsona bat, normalean bizian, ez dakit, behoita maruteko aita bat, biziki indartsua, eta batzan, ardura gertatzen da altxailiko emanaldietan, badute, ume jarrera bat. Ja. Begiak hola, edo txundituak, edo beldurtuak, eta hartzen duzu podere bat, alta zira gonatan, 15 zentimetrako takoinetan, normalki zuzira aulezia leku batean, eta bat ere, kristoin poderea duzu, eta beraz, maite dut desotasun hori, Eta batzutan ere, improvisaketari leku hauzten du, ere azkenean deserosotasuna da, zure haria galtzen baduzu, edo nahi duzunaz baduzu lortzen, eta azkenean ongi pasatzen alduzu, edo gaizki ojera izaiten alda. Behartzen zaitu bai alabai mugitzera. Edo nola. Hori da. Probestuko tamaia zuk atera duzula pixkat gai hau, urrengo gaderarekin ekolotua dagoelako, gorputz, identidade edo dena delako disidente baino, ez normatibo edo ez komatxartean neutro hori izateagatik askotan, hau izan daiteke adibide bat, deitzen da jendea hortaz hitz egitera, ez? Eta hasieran planteatu dudan zarantza bezala planteatzen dut hau ere, ze agian ni gai hontan ez, baina beste gai batzuetan euskararen gaiarekin adibidez bai izan naizela askotan deitua, hontaz hitz egitera beste gai transversal bat denean. Orduan nire zarantza da, ongi dago planteatua olako mai inguru bat gai zentral hau izan da, elizateke izan beharko hau da, da pizkatzuk aipatu duzun gaiaren antzeko zerbait, ez? Jartzeituzu bi emakumezko, eta orduan ari zara, hori edukiaren parte bihurtzen, ez? Eta gehiago askotan da, nire naiz ontaz mintzo baizik eta hemendik. Orduan, ez dakit,
egoki ikuste dituzu olako mainguruak, gehiago izan barko luke zerbait, bueno, gugatoz, disidente zaugarri hori gure parte da, baina ez dugu zertan hortaz hitz egin, ze ez gara bakarrik hortaz ari. Nik uste dute beharrezkoak direla, eta niri bai ematen dit bildurra askotan, ni baino adituagoak direnak eta ni baino jakintza handiagoa daukatenak, eta beste diskurso garatuago bat, eta aurreratuago bat ere esatera ausartu gaintzateke badaude. Eta baina era berean, esaten dut, baina nik esperientzia bate badut, ez da, eta askotan bizipenek ere diskurso jantzi bat eta terminologia oso garatua izan ezarren, utzi dezake bere ondarralea, ez da, eta nik hortik egin nahi ditut, onartzen ditudan elkarrezketak edo mai inguruak, ez da. Eta egia da, dela askotan bertxotan ere ez da, neskei jartzen dizkiegu, zaizkigu gisa hortako gaiak baita ere, ez da justu lanketa egin duten horiei, eta feminismoarekin hori gertatzen da baita ere leku askotan, ez da, gehien landu duten horiek direla beti, ez, deituak edo hurbiltzen direnak eta premia handiagoa kanpoan dagoela, ez da, hori gerta daiteke. Baina berriz ere beste ahotsa ematea eta ez diren horiei ahotsa ematea ere ez zait iruditzen erabat zilegi, ez da. Orduan, uste dut beharrezkoak dirala, bai. Nik ere uste dut beharrezkoak direla olako mai inguruak, baina ezin gara bakarrik hemen gelditu. Eta hori da gauza, deserosotasuna hemendik atera behar da ere bai, ez? Pixkat eta azkenean, askotan ari gara oso deseroso, olako elkarrizketa batean oso deseroso ongo litzaken jendea salbatzen. Eta beraien burujan uzten. Eta gero nik esango nuke, pixka bat ni adizkidetu naizela horrekin, lehen igual amorru gehiago ematen ziala, zakit deitza, feminismari guzitze egiteko, edo literatura zakit zer, edo, eta gaur egun, eske ezakit agian, iruditzen zait, lehen ere amorru horretan bazegola ukazio bat norbere buruana, eta norbere buruak egiten zuenana, eta aprobazio bilaketa bat, nigan behintzat, etzegonkian tokian, edo orain benetan inporta ez edan jendearengan. Orduan, horretatik askatzean, ja pixka bat, kusita egin dezakezula zure bilbidea hortik kanpo ere, bai, ni behintzat lasaiago nago. Eta ulertzen dut ere, bai. Azkenean deitzea hortan da bilen jendea honi buruz hitz egiteko, ez? Bai, eta azkenean pumpa egiteko jaiten duzuenari, beti eskatzen bazaie biziki ongi dakiten nahi, gai hortaz aipatzea, azkenean Eien gaiaren sakonera hain ujunden, nun azkenean zuzentzen diren gehien bat dakitena egere. Eta dibidez, bai, hori aipatzen ziren feminismoarena, gizon heteroek gehiago hartzen balute eien gain feminismoa, behar gauza gehiago aldatuko litaizkera, zenta orain uste dut, emazte guziak lan guziare eman dutena, eta ez dela gehiago egin, eta emazten gandik ikasteko. Eta gai berdina da edozoin gaietan azkenean. Ez da, gai horietaz sofritzen duten jendeak beti ere matea bojoka azkenean. Da gizarte guziari bere ganatzea gaia eta kontsiente izaitea eta egunerokoan erabiltzea. Dola 2 urte edo Iruñan egiten da urtero, ekainaren bukaeran boio bertso saioa, uste dut duela izena. Eta joan naizen azkeneko 2etan, aurten ez, baina azkeneko 2etan flipatu dut, ze, komatxortean punta-puntako bertsolari batzuk egonda, 15, 20, 30 pertsona egon dira saioik ikusten, ez nuen ulertzen, eta gero egiten, de hecho zu egon zinen duela ez egin beste. Igual zuekin izketan, ez dakit zu hortartan zuen, baina esan zidaten edo esaten zenidaten, ez, baina hau hola da. Osa, nahiz da hemen egon orain duela gutxi txapeldun izan den, eta beste eta ez dakin hor, jende batek ikusten du, hau dela beste movida bat. Bai, osa, ez dute, ez dire sentitzen identifikatu, edo ez dute ikusten haiendako ere, badenik. Eta horrekin geratu nintzen, pixkat?
Hala da. Baixe da, hori gure kontua da. Gure terapia pertsonalak dira. Saio horiek. Hori esan dizuete? Olakoa bada, deseosan handia sortzen dute gisa hontako bertso saioek. Eta bereziki guain sorkuntzan, eta emanaldi berezien atzekaldean emakume gazteak daude. Eta hemen erdigunea eta zapaltzen dezun lurre sendo hori dardarka hasten danean guk urte askotan bizi izan ditugu. Sane, toltza gainan guk ere bizi izan ditugu horiek eta bakarra izatea. Neska bakarra eta gaztearena, betetzen genuen neskarena, gaztearena, bai, lurraldetasunarena, gaur egun ere oraindik bai, askoz gutxiago, abaniko oso zabala dagoelako, oso bertsoari onak daudelako, nesketan ere, baina kokapena, leku hartzea, txofer nork egiten zuen, antolatzaileak lehenengo hitza nori egiten dion, ez da beti emakume gizon, bada adina ere, bai, baina olako gauza pila bat, horiek danak zeharkatzen direnean, noski ongela, oso leku deseresotan. Azken galdera bat daukat, eta da kupoaren inguruan, pixka bat. Eta hau ere, pixkat pintzekin nahi dut planteatu, nizalantza guziekin. Nik batzutan musikari gisa, edo, Iruñeko neska gazte, orain ja igual gaztearena pasazait pixkat, baina euskaldun gisa, askotan sentitu dut kupoan nintzela. Eta askotan gaizki hartu izan dut, eta zerretu naiz, eta gainera horrek pixkatera egin dit pertsonalki konfunditu naguna hasi nau pixka bat, ze duda momentu bat, non nik neuk ja esnekien ere, benetan ari zitzaizkidan deitzen, hortarako balio nuelako benetan, edo zelako komeni zitzaiela ni horregotea. Eta azken aldian, heldu naiz pixkatorri buelta ematera, eta esan dut, ni kupoen alde nago. Osa, bai iruditzen zait, erabaki batzuk hartu behar direla, eta irizpide batzuk finkatu behar direla. Eta orduan, heldu naiz pixkat ondorioztatzera, kuporren alde baldin banago prest egon behar dudala, batzutan kupori izateko. Ez dakit gehiagitz egin dudan, eta urruti egira joan nahi zen, ez dakit zuek hori nola bizi duzuen. Galdera zaila da. Egiazki, nik ez dut xora bizi izan hori. Guk bertxotan asko. Itzein izan dugu horri buruz, bertxoari askok daukate etiketa bat eraman beharraren, zama hori, neska gaztea, nafarra, edo iparraldekoa, gaztea, neska, lorraltasuna horrek, edo nire kasuan adibidez, Maialenek urte osoko, bidaia bat entzonean 2000 urtean uste dut, 23 urte nituen, eta oso gogoan daukat nola nik asko maite dudan, baina orduan ura, oso idolo neukan momentua, nola esan zidan ez da, agian askotan deitzen ziatelako, Maialenek ezin du eta etorriko zera, pentsa, Maialen. Eta artean, oraindik gurasoen etxean bizi nintzen, eta amari askotan nola esaten nion, ni ezin naiz jun. Maialen nahi baldin badute, ez? Esango espalidate, baina Maialenek ezin dut zu etortzeneko nuke. Baina nola, ez? Maialen ez da ordezka ezina, ez, baina bi maila oso ezberdin, Maialen nahi zer ikusirik ez mailaz, bereziki mailak, kezkatzen nindun noski. Eta hor, esan zidan bertsoari horrek ez da, agian goizegi etorri zitzaidala plazaz plaza ibiltzeko aukera hori, oraindikan ere heldu gabe nengoelako. Eta egia da ez niola gaizki hartu, baina ez zidala honik egin. Lehen ere buruari jartzen nion presioa hundi baldin bazan, are gehiago haunditzu alako, eta ere zalantzak eta beldurrak are ez haundiago bihurtu zirelako. Baina, ez dakit mutil gazteirek esatuko zaien, noski gauza bera, baina kupoena da, beneska bat behintzat sartu beharko dugu. Telefonaren bestatetik hori entzun dugu, bai, eta neska zarelako. Berdintzaigu neska izan da dilea. Holtzara hola ez da errexea egotzea, bestela ez da, bai, eta autoestima gurea normalean sobran ere ez dugu izan, nahiz eta gero jazten dugun ez da, neoprenua eta danak irreste egindakigun saiatzen geran, ez da errexea, egia esan. Baina hori beti existitu da, existituko da.
nik esan barrun, justu eski aurrekoan, ez dakaz ere ikusiri, baina garrazia handia egiten dit. Aurrekoan joan ginen, kaeten peste ikustera. Zakitan egon zineten, baina egun horretan bomba bat erori izan baliz kafean zokian, euskal kultura oso gaizkieratuko litzake. Eta konturatu ginen, kupoa, taldekako kupoa zela lau boiera eta hetero bat. Hola zeudela taldeak egituratuta. Ni nintzen nire taldeko kupo heteroa, beste baltean zegoen Inigo Astiz lau boierarekin, eta bar. Orduan, bueno, kupoak ere, badauka bere grazia batzutan, txiste bat. Baina, ez esan nahi nun. Nik uste dut inorri etzaiola gustatzen sentitzea ordezkagarria dela. Eta askotan moduek, eta nork deitzen zaituen, zenetzako ez da berdina, ez dakit lagun edo ezagun batek deitzea, aizu, herrian ari gara antolatzen ez daki zer, eta antzeslan bat erori zaigu eta Mejillon Tigre etorri daiteke, konfiantza oso esatea, edo senyoro batek deitzea, entzun dut egiten duzuen hori modan dagola, eta ez, esan nahi dut, ez da berdina. Eta nik uste dut hor dagola, askotan nik behintzat sentitu dudala, sailkatu gaituztela gu behintzat Mejillon Tigrerekin, ez? Gauza feminista eta pixka bat apurtzaile bezala. Eta orduan hori erabili dutela ere gure lana gutxi esteko, esateko hori etzela literatura, edo etzela serioa, eta bar. Eta niri horrek amorratzen nau. Osa, hortik hitz egiteak, ze nik esetu dugu keiten duguna oso serioa da. Eta landuta dago, eta ondo dago, eta nik badakit orduan ez hitz egin niri hortik. Baina aukera bat ematen ari gara gainera. Eta horrekin horia adinarekin egia da, nik orain pentsatzen dudalan 20 urte nituenean entzun nituen gauza batzutan, eta pentsatzen dudala, guk nola jarraitu dugu, nik batzutan, ezin dut sinistu ere egin, pasagetugun peaje guztiak, nola. Pentsa, zema maite genuen, da ze egoskorrak izan gehan, ez da posible bestela. Ezin da ulertu. Bai. Nik uste dut badela modu bat, duela gutxi gertatu zai dei bat jaso lan bat, gaina normalan oso ondo ordainduta dagoen lan bat, gizon bat diru askorekin ekoizten baterako, ez? Eta sensazioa berdin zaio nini joan edo nordoan, ez? Eta pentsatzen un, ez ditut hori 18 urte, orduan horrek amorratzen abezen beste kupoaren kontuak, bai. Guk hori kasua initz egiten dugu altsailerekin, badakit, guretako beldu jaundiena dela berreskurapena, eta gure pinguaxinga egitea gure emanaldia eta jarraziz. Eta azkenean, emanaldi gutxi ditugu, guk urtean gehienik 6, 7, 8, eta eskatzen dugu aldi horoz antolatzaileai, dependi izen hori antolatzaileak, beti ere batea gogoeta bat LGBT-tasunari buruz, antolatzea gaualdi seguru bat, protokolo bat plantan ezagia izaitea gure emanaldia eta gero eta huartzen gira, zinez bere fruituak ekartzen ditora, eta azkenan gure publikoa ere aktore da askotan, eta kabaretak hori baimentzen du, eta azkenean biziki reaktiboa da, eta azkenean antolatzaileak ere ez dira justu programatzaileak ere aktore dira gai horren inguruan. Guk ez dugu justu ikusgarri bat egin nahi dugu jendeari ekarri gogoeta bat, eta berdin ahnas gune den gaualdi bat, adibidez. Saran egina izan zelarik, hola planteatua izan zen, eta izan ziren momentu edekak, eta izan ziren istilu batzuk, beharrik planteatu izan zela holako pentsamolde bat azkenean. Aldi horoz eskatzen dugu antolatzaileak holako zerbait ere maitea bai. Bai, nik uste antolatzaileak aipatu dituzula, nik uste hor dago lagakoa, kupoekin. Edo nik behintzat hori sentitzen dut. Noren esku dago boterea antolatzeko, nork ematen dizu lekua, nork uste du lekua ematen ari zaizula favore bat egingo balizu bezala, ez? Hor. Nola planteatzen dizu ere proposamena. Bai, eta bertxotan antolatzaile asko sentitu dira behartuta, 3 eta 3 edo 2 eta 2. Baina beti azaltzen diran lehenengo izenak orain dela gutxi arte bintzat, Maialen bai, noski, baina gero kostata. Baina antolatzaile bezala, bai, guk ere, bai, ezin dugu gutxiago izan.
eta saio parekidea, bai, baina gero kontatu egiten zute hori dana. Disimulatu gutxien. Ja. Sinetizazu pixkat. Ja. Bai. Ba, niri galdera, konaino, ez dakit zuek geratu zareten elkarri zerbait galdetzeko gogoz. Ez da, nik aiez, Kaiete galdetuko nuke ez dut ikusi, eta egia da zuen taldeki batekin duela gutxi ere bestolako giro batean elkarrekin egoteko aukera izan nuen, eta jakin minez geratu nintzen, baina nahiko nuke jakin ea entzuleek edo ikusleek inoiz esan ote dizuten zuen zeregina eragitea baino provokatzea ez ote den. Ba, naitak. Naitak ez du lehtu, baina gertatu izan da, baina gehienetan ere eskejak dira, eta gero ejan behar da gure emanaldia ere ez dela biziki provokazion eraikia. Ez dugu berez, ez zait iduritzen, bilatzen berez txokea edo talka edo... Baina naizta zuek helburua eta intentzioa izan bestelako leku batetik, talaia batetik, irakortzen dutelako horregatik. Bai, izan dira, bizena izan dira, eta izan da, Sara ipatzeko adibidez, altxalili ikusten zuten, eta jende ikusten zuten Siberuko kantu talde bat zera, eta familia guzia etorri ziren, eta sorpres. Ez gena ekin hitz egin, antolatzaileak aipatu ziguten, bai, segur batzek gaizki bizitzen dutela, kasik, ez dut kasik sekulan entzun, guru urbilekoak izanki batzutan aipatzen digute, gaizki pasatu izanik, baina gutxitan. Gero, ejan behar da, heldu den jende ere, ez da aipatzen zen ostion, ez dakit, boiluen arteko bertsu emanaldi hori, azkenean, hor, dener idekia da ikusgarri bada, baina ez da mixitate hautatuan egina, dener idekia da, ala ere gizon oso gutxi etortzen dira. Gehien bat dira emakume eta beste, eta nortasuna disidenteak, baina bai, ez dugu arazo berezik ez. Ba, mila esker, iruroi, onaino gaurkoa, eta segituko dugu izketan, mikrotik kanpo. Eskerrik asko. Badabil Durangoko azokaren bueltako podcasta da. 3 damatxok ekoitzi du EITB mediarentzat. Guau plataforman jarraitu dezakezu, edo zure gustuko agregatzailean.